partido y veremos lo que pasa. Es que, no sé, este dicho de todas las finales son diferentes y las finales hay que jugarlas, las decimos, pero son realidad. Sí, son ciertas, ¿no? Y sobre todo que el dinero tampoco gana, ¿no? Aquí hay que jugar todos los partidos y las finales son diferentes. Aquí hay un ambiente fenomenal, mucha presión, muchos nervios y hay que llevar todo bien, ¿no? Para poder llegar a 22. Oñate es peligroso. Oñate es peligroso y a ver también, ¿no? Y no te puedes fiar aquí de nadie, ¿no? Creo que cualquier pelota que juega mano a mano tiene el peligro para ganarte, ¿no? Es que recasco Juan, segi ondo. Barriolaren sakea. 9-16. Soriaren. Bai esake gaiztoa. Ormabikoa, harrapatu, bolea eta tanto. Orain ere iritsi ordea, Ormabiko horretara ere. 10-16. Bueno, Josean, aldea handia duk oraindik ere, baina Abel pixka bat murrizten ari duk orain, azken lautantoak berak egin ditik. Aukerarik ikusten aldiok? Bai, bai, partidu dezente gehitzen dek eta baina pasara dezente hartzen ari dituk, ritmo handien bizi jokatzen ari dituk eta sakea aprobetxa duzko eta sakomenta aprobetxa duzko eta oain hemen konfiantza handura ditudik, normal konfiantza ikaraz. Abel ikaraz ebilek eta leheneko oain di bihipaetakin da dejalakin ez diguzte tanto egin durik, Beti izan dut alaxe, Abel errematatzen dek artista. Baina gaur ikarazzeok, etzaio gezarratea hasierane eta nik uste lotuta abilela eta Dejadaz egindako bat dik eta gero Dejadaren ondoren boleaz egindakoak di. Eraman Bengoetxeak, Abel! Horre gozatu gabe, geixo behartu gabe. Horre lotuta ebili, pelota hori etzio gantzeman. Efetokin jotako zanik. Oñatz. Gurutzatu nahirik, ez du lortu. Eta Abelen Ormabiko hori txapapera joan da. Berez Oñatz nuntzegoen ikusita eta Abelek pilota non jo duen kontutan hartuta buruz gain pasatzeko ere. Etzen txarra baina. Aurreko ke, baian inditunak eta galdutunak, haik alazitzkin baino. Gabetzaio, bat da motxelduta ikuste gainea, motxelduta. Oai gontan ez dik, gozatu bate pelota eta ez dik, luzatu. Hor duzue. Nabarmen joan zaio txapapera. Eta oiuak bientzat, Abel Oñatz. Diote batez ere hor goi aldean dauden zaleek. Leitzarrak asko eta asko. Bai, eta gehienak, Xavier, bien alde egongo dituk, biek irabazten nahi alegia. Baina behin, hola pixkat urbildutakoan urduritasuna antzematen da. Bien aldeko hori nik uste ez dela inoiz izaten 50 alde batentzat eta 50 beste batentzat, eta hor goi aldean ibilena izenean 10 eta 16 zen partidua, eta alde hori Oñatzen favore daudenentzako alde txikia da, eta Barriolaren alde daudenentzako alde oso ondia. Bietak edozun egirabaz eta ere penarik ezantzea hori bere ere da zerbait. Kosto nola etxea hasieratik sufritzen. Bost bat aurreratu da Bengoetxea. Hasieratik hartu du estu gazteak. 17 eta 10. Sake gurutzatua. Ez zer askorik ez zuena, baina Abelek txapapera. 18 eta 10. Luzeago ateratzeko esaten dio berriz ere Asier Gartziak Oñatz Bengoetxeari. Eta agian horretan txezaiatuko da Leitzarra. Kaso indio. Eraman Abelek gora ordea.
19:10, 200 pilotaka da justu, 50 minutu partidak, 10 jokoak. Asegartzek buruz-buruko espezialistarik handienak galduta gero. Patxi Ruiz, Aimar Olaizola bereziki, hori galdu eta gero. Kiniela bakar batean sartzen etzen pilotari batekin irabaz dezake aurtengo txapelik preziatuena. Sakea luze berriz ere. Txokoan ederki utzi du 20:10. Erreztasun ikeragarrekin, joku ikeragarrekin, Bengoetxea, Eta bata beti ikaraz, eta bestea berriz zer nahi egiteko ere. Ausardi eta errez, gauzek. Eta sufritu garren sufritu, eta lantzailin berran enez, lantzailein, eta erreza berriz errezin, konfiantzakin. Hogei eta 10, eta ikusten ari garena, edo emaitzak diona, ikusten ari garenaren isla da, isla garbia gainera. Nagusitu egin da Bengoetxea, ez da oraindik amaitu, baina nagusitzen ari da garbi gainera. Eta orain horri izan du zerbait Abelek, Ormabiko horri segitu egin dio eraman ere bai, eta kanto gainera. Kanto gainera, ja Abel... Min hartu aldu. Min aurretik hartu du, hor ez dakit kolperik hartuko gote zuen, baina min aurretik hartu du. Hor zango sagarrean zerbait izan du, gelditu egin da nabarmen, eta gero Ormabikoari segitu ere egingo zionik ez dut uste izan. Ea hemen ikusten dugun. Hor, garbi ikusten da. Eskuin zango sagarrari heldu dio, gero ordea deja da, Ormabikoari segitu, harrapatu eta txapa gainean jarri. Eta Bengoetxeak zailagorik eraman du, baina hori ez du altxa. Bai, garbi ikusten da. 11:20. Bata atzelaria izan arren sakatzaile bikaina, bestea aurrelaria izan arren erreztatzaile handia, eta Barriola barrura doa. Barrutik zabalera, lekua izan du Oñatzek eta zoragarri eutxu di horri ere. Eta Abelek ez du aprobetxatu. Gainean, eta tanto, 21. Bota egin du, ez da? 21. Bengoetxearentzat. Botez 61 minutaka da, Airez 52 Oñatzek. Lehen ere izan dira, Airez asko jokatu duten manomanista handiak. Fernando Arretxe, esatu baterako. Baina sakeak kenduta Airez gehiago jotakorik, ez da izan ote den. Gutxi, beste sotamano eta postura entzitan, bolea gutxi, baina ezkerrez da eskubiz. Sotamano eta ezkerra ireak asko. Orain 30 urte irabazizuen Osabak, ez da? Halaxe da. 21 eta 11. Azken tantoaren faltan Bengoetxea 6. Sake arro erdikoa. Eraman Abelek. Baztertu intzaio alere gainean, eta tanto hartze!